FM. Ni ja kasi ene zoraitu ere egiten lagurtzen genuen elkarrean, eh? Nola ez ez? Venga, egiztu proba. Bueno, Anes, laba serrano, ze poza berriz elkar ikustean, haizu? Kriston poza bai, uxu errei, berriz hemen elkar ikusteak. Bai, berriz hemen. Ongi zaude, ongi handa uda. Uda urrun, baina oso ongi eta kaso horregatik ja kasi aztua dut. Eta udazkenean dagoeneko, zuk zer moduzu da? Ba, oso ongi baita ere. Zuk noiz hasten duzu urtea, iraian edo urtarrilean? Bietan egia esan da, bai, diferentea da, ezta, pentsatzen dut, biak maite ditut, baina irailan bereziki maite dut, ba, bueno, kuaderno berriak eroste hori, boligrafoak esprinetzenena, bai, ilusio egiten ditu horret. Bai, bai, nik esanen nuke niretzat orain hasten dela irailan, benetako inflexio puntua oraingoa dela iruditzen zait, badakizu urte berrirako asmoak eta gauza horiek. Bai, badakit, zer den hori, bai. Zu propositoak idazten dituen noietako azara? Idatzi ez, baina baten bat badut buruan, izaten dut horrela gorderik, hortan egia esango dizut, bai, baten bat beti. Galdetuko banizu, aurten zein den hoietakoren bat? Bueno, baiake berria FM grabatzen ari garen berriz ere, esan dezagun podcastari dagokionez, polikiago hitz egitea badela bat, ia betetzen dudan, eh? Bueno, zirrara sentitzen duzun seinale. Bai, ez da, edo denbora gutxian gauza asko kabitu naia, bestela. Ba, bai, igual hori ere, bai. Baina, zorionez, ez dugu presaka ibili beharrik izanen, vale. Berria FM-ren bigarren demoraldia hasi berria delako, eta saio mordoa dugulako aurretik, eta gai pilo bat, patxadaz, sakon eta gustura lantzeko. Vale. Hori argi izan zuk, uxue, eta zuk ere bai, entzule. Ba, bai, eta falta sumatu dut hau, eh? Falta sumatu dut hau, eta zu, eta zuek, Oli, Lara, denak, mainontzi etorri naiz. Nire bai, nire pozpozik naiz bueltan, egia esan, itzultzeko gogoak nituen. Eta, bueno, sentsazioa dut, iraia itzulera goxatzen duela honek, benetan. Beraz, bueno, hasi beharko gara, ez? Edo, bueno, itxoine agian gogoraraziko dugun ondikari garen. Bai, hori da egia da. Oporretatik bueltan ere, Euskal Herria Irratiko lagunek hartu gaituzte beren txokoan, haien estudioan ari gara izketan entzule. Hori da, beraz, eskerrik asko Euskal Herria Irratia, eta orain bai, aurrera. Berria FM. Berriako podcasten Berria FM. Berria FM-ek bai, baina aktualitateak ez du atxeden hartu. Ekainaren erdialdean edo grabatu genuen azken atala, eta pentsa zenbat gauza gertatu diren ordutik. Ja, ez dut gogoan non gelitu ginen, egia esan. Osea, ez dakit azken atala argiteratu genuenerako zegertatua zen eta zerrez, azken saioa LGTBI komunitatearen egunean kaleratu zela bai, gogoan dut, biseksualitateaz jardun genuen gustora eta luze, bai. Baina ordutik aurrera zehazki zegertatu den ez dut argiegi. Ba, justo, enteratuko zinen, baina joan den larun batean izan zen biseksualitatearen ikusgaitasunaren naziarteko eguna behitu, irailaren 23an. Bai, jakin dut, zorionez tokinei kotxotan, edo, ikusi nuelako, gero eta gehiagotan. Bai, nik ere, bai, zorionez, bai. Baina, hortaz gain, udaren errepasoa egiteko, esan izun arduratuko nintzela zerrendatxo bat egiteaz, ikus dezagun zegertatu den azken saio horretatik gaur arte. Eta egin dut, bueno, lagin txiki-txiki bat, baina ez da, aitortuko dut, ze udan nahiko mugitua izan da berez. Bai, noski. Eta hasteko antiabortista bat izendatu dute Iruñeko udaleko berdintasun saieko buru, Carlos Salvador. Abortatu nahi duten emakumeei fetuaren argazki bat erakustea proposatu zuen Espainiako Kongresuan. Ongi hasi gara, ongi hasi genuen uda. Oso ongi hasi genuen. Eta beitu, nik egia esan, enekien askori Carlos Salvador honi buruz, notizia lehenbiziko zaitu nuenean, baina bueno, hori adituta hasi nintzen pixkat kuskuseatzen, eta bueno, batetik aipatu duzuna, esan dezagun argita garbi, fetuarena sekulako izugarrikeria dela, baina beste bidatu ekarri ditut, eta ia zuri zer iruditzen zaizkizun. Ea? Bueno, oroar, Carlos Salvador, oroar oso gogor aritu da kritikatzen sexu heziketa, eta besteak beste eskolae programa kritikatu du gogor, zergatik, eta, ba, bueno, adoktrinamendua egiten duelako oso nabarmen. Vale? Eta, bueno, bestetik, eta bigarren datu hau, eta harrigarriago eruditu zaidana, zu gogoan duzu azte oir elkartea? Bai, autobusena. Bai, azte oire, bueno, elkarte ultrakatoliko bat da, bai. Eta, bueno, kontua da, azte oirek saritu egin zuela Carlos Salvador, ba, bueno, familiaren alde eginiko lan guztiagatik. Ba, hori ez nekien, marabila bat. Bai, alako batengatik, bueno, sari bat jasotzeak, ba, igual, bueno,
alarmaren bat pizten dit niri, baina bai. Horixe. Dena den, jake abortua aipatu dugun, albiste berrioa bat ere bada eta zorionez hobea. Mexikoko auzitegi gorenak abortua despenalizatu du herrialde osoan. Hau batez onartu du erakunde feminista batek aurkeztu zuen babes elegite bat, abortuaren kontra Mexikoko zigor kodean dauden neurriak konstituzioaren kontrakoak direla ebatzi du eta emakumeen eta umeak sabelean azteko gaitasuna duten pertsonen giza eskubideak urratzen dituela argudiatu du. Albiste hori bai, irailean izan da. Eta? Bai, bai, mendu eta puntatua, irailaren seikoa da. Eta, bueno, nik oso gustora irakurri nuen udan berrian abortuari buruz argitaratu zen erreportaje seria, eta horretan aipatzen zen nola Mexikon, ba, ilabeteotan izan zitekeen aldaketa, ze kontua da orain arte abortatzeko eskubidea oso diferentea zela estatuen artean. Batzuetan, espetxe zigorra ezartzen zitzaien, bai abortatzen zutenei, baita abortua egiten zuten osasungintzako langilei, pentsa. Eta okerrez ban naiz, orain despenalizazioarekin atzerako eragina ere egonen da gainera. Hau da, aipatu dituzun zigor horiekin kartzelan direnak, libre, geldituko dira aurrerantzean. Hori da, bai. Ba, bueno, bazen garaia, jakina, baina ze berandu iristen diren gauza batzuk. Osa. Ba, bai, tamalez bai, eta dimisio batzuk ere berandu egin, heltzen dira, ez da, hori ere sartu du zerrandan, ez pentsa. Du, espero nuen sartuko zenuela, espero jakin ziurtasuna handiz, banekien, baina bueno, enekien egia esan da hori zela dagoeneko ja urrengo albistea, zerrendan eza? Ba bai, Rubiales auzia, hau da, Espainiako Futbol Federazioko presidente eta UEFAko presidente ordea zenarena. Lagun batek esan zidan, lengoan justu, bueno, lengoan edo auzia lehertu zenean, aipatu zidan, batetik galetu zidan, ea noiz ginen berriz astekoak, berria FM-en, eta postu ninduen horrek, jakiteak, ba bueno, bautela gure itzuliraren gogoa, eta bestetik galetu, bueno, esan zidan, jo, ba, Rubialesen arekin, baduzu ezertaz hitz egin berria FM-en. Bai, a ber, bueno, gauza tergia da, aktualitateak beti ematen dizkigu hemen lantzeko gaiak, zoritxarrez askok sekulako iguinara egiten dute, laguras eta arren, baina hola da. Bai, dena dela, egia da niken ekiela kalkulatzen, lagunak galdetu zidan hortan, enekin kalkulatzen gaia noiz agortuko zen, agortu, edo esan nahi dut, behintzat gertaerak noiz bukatuko ziren, noiz bukatuko edo zen auzia. Eta kostata, segitzen du, baina gainera irailaren 10 arte Rubialesek ez zuen dimititu. Hori da, esan dakoa, berandu egin du, edo berandu egin zuen. Bai, berandu eta hain zuzen ere, Ainara Arratibelek eta Juren Otagi kazetariak ere alako zerbait jarri zuten albistearen titularrean, ez da, hiru asteko atzerapenarekin. Por cierto, ikusi duzu nola dimititu zuen, orduan? Zakit, ez dut gogoan, nola? Bueno, ikusi dudanez, Twitterren eman zuen dimisioaren berri, hau da, txio batean zabaldu zuen dimisio mezura, dokumentu bat erantzita, eta dokumentua Google Driveko PDF bat zenez, ba, zabaldu egintzen haren emaila, eta, ba, imaginatu, sekulako kaosa, ba, bueno, edonork zuelako email hori edonor sartzeko aukera, ez da? Baina, bueno, gutxieneko adela badakit, baina... Txak. Hori da, bai, ze, bueno, larria ez da hori, noski, eta, bueno, laburki gogoratuko dugu gertatu zena, entzuleek jakinen duten arren, eta tira, Espainiako Futbol Federazioko presidentea da, Luis Rubiales, eta esan dezagun munduko kopako finalean izandako jokabideaz geroztik dela piztua ikamika. Besteak beste, Espainiak kopa irabazi eta gero, Rubialesek Jennifer Hermoso jokalariari muso eman zion Espainetan, haren borondatearen kontra. Baina kontua, jakina denez, etzen hor bukatu, eta jokabide horren arira erakutsi dituen gainerako jarrerak musuarena bezain nazkagarriak dira kasi. Bai, bai. Kontua da, azkenean Espainiako Futbol Federazioak zigortu egin zuela Rubiales, abuztu bukaeran soldatari gabe utzita, behin-behinean, eta azkenean bai dimisioa eman zuela. Gainera, Espainiako Auzitegi Nazionalean deklaratu ondoren, irailaren 15ean epaiak badazpadako bi neurri ezarri zizkion. Hermosoren gandik gutxienez 200 metrora urruntzeko agindua eta auzia amaitu bitartean arekin harremanetan jartzeko debekua. Honen arira, hitz egin genezake adibidez Jennifer Hermoso jasan duenaz, oraindik ere jasaten ari denaz, adibidez nola jartzen zuten zalantzan biktima zenik ere, ez da, alako, bueno, parrandan zelako hori gertatu eta biharamunean, ez dakitzer, badakitzer luze izan gintezke, baita ere aipatu genezake, jakina, selekzioko kideek gerora egin duten urrats sorta, eta, bueno, leporatu zaien guztia, ere bai. Mm-hmm.
Bai, edo adibidez, ikusiko zenuen, baina bero bokete futbolari espainola kontatu zuen Jennifer Hermosoren mobila hakeatu zutela, baita ere, irudiak eta bideoak arakatzeko, eta bueno, berak esan zuen, ba, hori, ez dela araurik. Aditu nuen, bai, eta bulegoan komentatu genuen, bueno, gertatutako hori, eta tira, esan bezala, luze, izan gintezke Luis Rubialesen eta bere kuadrillatxoaren inguruan izketan, kariño haundiz, baina berriako gazetari Jone Bastidak esan zuen bezala, hau, Izozmendiaren punta besterik ez da. Ez da, ne? Bai, ederki ekarrita usue, ze hemen dugu gurekin Jone Bastida, hain zuzen. Kaixo, Jone, ongitorri berria efemera. Kaixo. Jone, zuk hurbiletik segitu duzu auzia eta auzionek hartu duen bidea osorik. Ze unetan dago orain auzia zure ustez, edo nora dago orain zuzenduta fokua? Bueno, esan daiteke erazoak alako erantzun indartxu o nolabaiteko lurrikara bat eragintzuela, eta bueno, gauza asko azaleratu eta jarri zirela mai gainean, eta aipatu behar da emakume futbolari gehienek horren aurrean erantzun bateratu bat eman zutela, Jenny Hermosori babesa helarazi zioten, eta eskatu zuten federazioan gauzak aldatu ezean, ez zutela berriro Espainiako selekzioa deitzerik nahi, hor etorri zen berriro kolpea, dokumentu hori sinatu zuten jokalari asko deialdian sartu dituztelako berriro, tartean badaude euskal jokalari batzuk, Irene Paredes eta Maiur Zarriegi esaterako. Eta bueno, egunotan beste selekzioen babesa ere jaso dute, eta bueno, aipatu bezala emakume futbolariak bateratuta daude borroka honetan, eta bueno, eskerrak behintzat. Alako kasuetan, alere, Jone, batez ere erasoen bueltako oziak direnetan, ez dakit ez ote den behar baino lehenago azten kontua edo behintzat desbideratzen, ez da, auzia desbideratu egiten dela dirudi batzuetan, horrek ze arrisku du edo, sentsazio duzu ala gertatu dela tarteka, honetan? Bai, esango nuke bai ez ala dela, eta ez nuke esango soilik azkarra aztu edo desbideratu egiten direla, askotan isilpean gorde edo eskutatu ere egiten direla esango nuke. Interes asko daude horren atzean. Rubiales egindako erazo bat izan zen, baina etzen izan zalu ezpeneko erazo bat. Azkenean futbolean egunerokoan erazo eta indarkeria kasu ugari daude. Indarkeria futbolaren egunerokoaren partea. Eta azkenean erazoak isiltzeak, garrantziak entzeak edo fokua desbideratzeak indarkeria betikotzea baino ez dakar. Jone, kazetaria ez ezik zuzeu futbolaria zara, barrutik ezagutzen duzu futbolaren mundua. Zentzu horretan, emakume futbolari bezala, nola bizitzen duzuzuk hau dena, edo nola bizitzen ari zara? Bai, nazka eta morro handiarekin esango nuke, baina zoritxarrez ez ninduen harridura zarrapatu, ez ninduen harritu. Gainetzen bakarrik izan finaleko erazoa, gero Rubiales egemandako diskurtso matxista penagarri hori ere hor dago, ura baztu zuten guztiak, txalo intziotenak, bueno, futbolak egitura maskulinizatua du, esan bezala indarkeria egunerokoaren partea futbola gutxiestea, emakumeen futbola gutxiestea, eta aipatu erazo horiek azkenean ez direla bakarrik elite mailan gertatzen, baizik herriko taldeetan, herriko klubetan ere egunerokoaren parte direla eta gertatzen direla. Eta bueno, kazetari bezala ere aztertu duzu hau dena, badakigu adibidez EHUko udako ikastaroetan futbolaren eta indarkeriaren inguruko jardunaldi batean, mahai inguruetako batean parte hartu zenuela, hain zuzen komunikabideen papera aztertzen. Ze ondorio atera dituzu kazetari gisa? Bai, edabidek azken finean arduraz jokatu behar dute eta indarkeria oro salatu. Azken finean garrantzitsua da indarkeria kasuen aurrean edabide duten pisua, ardura, oihartzuna, bozgorailu dira. Eta kasu honetan adibidez esango nuke edabide batzuek erazoa jasan zuenarengan jarri dutela fokua, haren erreakzio guztiak luparekin aztertu zituztela, edo hasiera batean erazoari garrantziak kendu ziotela, erazotzailearen inguruari ahotsa eman. Bueno, esan behar da, esango nuke azken finean edabidek arduraz jokatu behar dutela eta kontziente izan. Jone, aipatu duzu hasieran, bueno,
erasoaren ondotik erakutsi zen babesa, ezta? Eta ukazina da Rubialesen auziak nolabaiteko lurrikara bat sortu duela, ezta? Krak bat gertatu dela, egin batean se acabó edo bukatu da aldarrikapenarekin irudikatu dena. Tamalez, oraindik ez da bukatu, oraindik eraso asko gelitzen dira isilean, baina esan genezake honek erakutsi duela erasotzaileak impunitatea galtzen ari direla, ez dagoela dagoeneko atzera bueltarik? Bai, bueno, esango nuke, komentatu duzun bezala, erantzun indartxu bat egon dela, eta azkenean erantzun bateratu bat egon dela, garrantzitsua iruditzen zait hori. Nahiko nuke, o espero dut gauzak pixkanaka aldatzen joatea, eta honek balio izatea, ba, gauzazko mai gainean jartzeko, hausnarketa egiteko, zalatzeko, eta neurriak hartzeko. Azkenean horretarako implikazioa behar da, gauzak aldatzeko nahia behar da, eta denok egin behar dugu borroka indarkeriare gabeko futbol eredu baten alde. Azken finean denon ardura da hori. Jone, eskerrik asko hausnarketa hauengatik eta bide batez, aprobetxatuko dugu tartetxo hau, eta entzulei gomendatuko diogu, irakur dezaten, azken asteotan idatzi dituzunak, ez da, irakur ditzaten, eta besteak beste, bueno, nik aipatu nahiko nuke, bueno, berriki kaleratua delako, Pikara magazinean idatzitakoa, bale? futbola desereikitzeko, futbola, barkatu, bi puntu, desereikitzeko eremu bat. Beraz, ba, gomendatuko dizuet, entzule, eta Jone, zuri, eskerrik asko. Bueno, eskerrak zuei. Mila esker, Jone. Izan. Agur. Por cierto, Ane, eta ja, honen ondotik utziko dugu aia tarte bat ez behintzat, ikusi zenuen nor aritu den edo nor aritu zen Rubialesen aldeko adierazpenak egiten, besteak beste? Edo, bueno, behintzat, arazoari garrantziak kendu nahian? Ba, bueno, asko izan ziren, ez? Bai, asko izan ziren, baina niri batek bereziki egin dit, bueno, grazia, zaket nola esan. Zeinek? Budi Alenek, maja. Budi Alen aritu zen, eta kontatuko dizuze, ez dakizu, ez da, egarrizun arteiagatik. Ez dakit. Ba, bueno, kontua da, gaiaz galdetuta Budi Aleni hause esan zuela berak. Ea. Lehenbiziko pentsatu nuena izan zen, ez zuela kalezulo ilun batean musukatu. Wow. Ez zuen bortxatu, musu bat izan zen bakarrik lagun bati emana. Zer dutxerra horrek, eta baitu horren datorrena, ez da eskola bat erretzea, hain larria ere ez da. Bueno, irri egiten dut, tamalez olako asko izan ziren eta izan dira, eta bueno, Budi Alen, beitu, gauza bat esan den dizut, esan dugu Rubiales asko ditugula gurean, baina Budi Alen asko ere agian badira, Bai, joder, jakina, eta hori, etzen irri egitea asmoa, baina eske benetan sekulako grazia egin zidan, tipo hau azaltzea besteren defensan. Ja. En fin, eta bueno, itxoin, ja ikusten zaitu tatalez pasatzeko keinu egiten, baina justu hau irakurri nuen Twitterren lengoan, eta uste ongi datorkigula. Ane, ez kontuz, orain Twitter ez da, eh? Orain Ixa, esaten da. Bueno, bale, Ixa. Edo zein kasutan, erabiltzaile batek, nire Aibarzabalek, azken asteotan bertso saio batean eginiko bertso bat utzizuen idatzita, kantatu ez, baina irakurriko dut, eta nahi bauzu honekin itxiko dugu atala. Ados. Beitu. Ta naiz musuak jaso ala, asko nahi genituzkeen hil, espazioan irautearen bihurtu gara isil. Baina ez dirain baliotsu eskuetan bi barra bil, munduan jabe zarete, baina mundua aldatzen dabil. Aupan erea. Orain bai, Oli, musika pixka da, zaborez. Berria FM. Berriako podcasten isa. Lopalea! Berria FM. Eta berriz ere aitortuko dugu musika hau ederki datorkigula alako aldarte aldaketak egiteko. Bai, aterrizatzeko, behar den tonua aurkitzeko. Esandakoa, asmatzen dugun, eta gainera gaurkoan ezkara itzulinguruka arituko, zuzenean botako dugu zertaz arituko garen datorren minutuetan. Bai, bueno, izatez entzulek irakurria izanen dute saioaren izena, susmatuko dute, baina bai, bota. Bai, baina edo nola ere, gaia hause, lodifobia. Ez dago esan beharrik ere, baina alako gaiak beti kabitzen dira podcast honetan. Dena dela, aitzakia on bat dugu oraingo honetan, uda agurtu berri dugu, zehazki larun batean sartu ginen 2023ko udazkenean, eta batzuek, askok, penaz hartu badute ere, edo penaz hartu badugu ere, ezin dugu katu askorentzat oso garai violentoa dela uda. Etxean, gaiari bueltaka aritu naiz, pentsatzen, gusto utxe zaratago, ez? Normalean, nori izaten zaion uda bortitzagoa, gogorragoa, asko dira, arrazoi askorengatik, baina gorputzaz ari bagara, okurritzen zaizkit
personal odiak, eta zer dakitnik azalean orbainak, pikorrak, soriasia alakoak dituztenak, genero disidenteak izan eta beren gorputzekiko nolabaiteko disforia baldin badute, bueno, asko dira, ez da, normatibitatetik kanpoko entzat, ba, kaso, bai, zailagoa. Bai, hori da, edo adibidez gorputzeko hilaren asuntoa ere okurritzen zain niri, bueno, mila kasu egon daitezke. Bai, baitu, hilaren aipatuta, nire oso hurbileko batek, betiek hartzen dugu gora, nola ibili zen, nera bezaroan, pare bat urtez, uda osoan zehar mauka luzea jantzita, besoko ilazkutatu nahian. Bai, bai, bueno, esan dakoa udak, eta udak dakarren biluztasunak, oialen atzean edo edozeren atzean ezkutatu ezinak, kriston sufrimendua dakarkiela askori, edo, bueno, zuzenduko nire burua, gizartaren begiradak, presio estetikoak, arauak sufriarazten du. Eta horregatik, nahi genion lodifobiari eta loditasunari tokia egin gaur, eta ezkutatzearen aipatu duzu, ane, eta joder, eske behin egintziaten galdera batek asko pentsarazi zidan, pentsatu ane, aurten ondartzara joan zaren egun batean, edo zeinetan, oreitu nolakoa zen paisaia, bai, zeien dezegoen, eta esan orain, zenbat gizan zeuden. Ba gutxi. Ez naiz ni asko joaten ondartzara, egia esan, baina orokorrean alako tokietan ez normatibotzat hartzen diren gorputz gutxi ikusten direla esanen nuke oroar. Ba hori, eta ez da izanen kasualitatea, igual bada ez zaielako izaten uzten ere. Batira, gaiari heltzeko hasierara joanen gara, nahi bauzu, lodifobian ondik datorren ikustera, ongiruitzen bazaizu. Bai, aurrera. Bueno, berez, gizentasunaren ikuskera historikoa aldatuz joan da, garai bakoitzeko balioetara egokituz, baina gorputz lodiekiko estigma zalantzarik gabe ez da zerbait berria. Ez dago, edo, bueno, ez dugu topatu ikerketa historiko askorik, baina irakurri dugunez, gaur eguneraino heldu den ikuspegia 19. mendearen amaieratik aurrera hasi zen, orduan ezarri zen gorputz potoloekiko arbuio soziala. Komunitate zientifikoan lodiera neurtzeko eta sailkatzeko interesa sortu zen orduan eta gorputz masaren indizearen parametro ezaguna ezarri zen. Indize horrekin, bueno, badakizue, altuera pisuarekin erlazionatzen da eta gorputzaren normaltasun parametroak zehazten dira. Eta gaur egunera arte erabiltzen jarraitu da. Bueno, erabiltzen jarraitu da eta hemen abundetxo bat egin dut, ni aditua naiz, baina esanen nuke oso larria dela ze neurritan erabiltzen den eta ze kontestutan. Zeni oroitzen naiz, eskolan ere, horrekin aritzen ginela, ba probak egiten, ez da, igual, akaso irakatsiko ziguten zer zen indize hau, eta gu jostetan bezala, probak egiten, eta ikusten, ba, ze tartetan zegoen bakoitza. Nork zuen gainpitsua indizaren arabera, bueno, benetarik ez, eta pentsatzen dut orain, eta zaten dut, ostras, jakin, bueno, jakin gabe edo itxu-itxuan aurra ginen, eta horrekin jostetan. Bai, nik ere gogoan ditut olakoak kalkulatzen ibiltzearena, eta, bueno, pentsaze eragina izan dezakeen horrek, hor batentza, kasu honetan. Eta, bueno, aldi berean, esanen dugu, eredu horiek ezartzearekin batera, dieten merkatuarekin lotutako publizitateak gora egiteak ere eragin zuela gizartean ikuspegi hori finkatzea. Eta esan genezake, ba, ordutik ezarrita dagoela norbere burua aldatzeko ardura individual bat, gorpuztasun eredu normatibo eta produktiboan sartzeko. Eta produktibo hitz aipatu duzu, eta pentsatu dut hori guztiz lotua dagoela merkatuaren joerekin. Osea, kontua baita sistema honetan merkatuarentzat produktiboak izan behar dugula, hori dela baldintza, eta horretarako osasuntxu egon behar dugula. Eta noski, itxura denez, osasuntxu berdin argal. Hori da, bai, imaginatzen dut lan elkarrizketetan ere loditasuna traba izanen dela askorentzat. Seguro. Lan jardunak horrekin inongo zerikusirik ez duenetan ere, pentsatzen dut. Ba, osasuna argaltasunarekin lotzeari dagokionez, adibidez, onintzan behita bersolariak berriako zutabe batean kontatu zuen, oroitzen naizen ez, eta bilatu dut, medikuak beti esan izan diola argaldu behar duela, eta berak askotan pentsatu du argaltzeko gomendio etengabeko hori eazote den lodifobia. Testua iazkoa da, baina aurrekoan bueno, berriakurri nuen, eta zatitxo bat apuntatu nuen, irakurriko dut. Bai. Honela dio onintzak. Mediku guztiek esan didate antzekoa beti. Dena ondo daukazu, baina argaltzea komeni zaizu. Gure osasuna zaintzen laguntzen dutela kontuan izan da, ulertzen dut bizimodu sanorako gomendioak egitea. Baina insistentzia ez da beharrezkoa osasuntxu dauden personekin. Ginekologoak ere gomendatu izan dit argaltzeko, pentsa. Ondoren onintzak artikulu honetan txe
esaten du asko argaldu zen bolada batean hilerokoa joan ere egin zitzaiola, baina orduan medikuaren era joan eta momentu batean ere ez zion esan gehiagia argaldu zenik. Beitu, eski karagarria izan behar du bizitza osoan horrelakoak jasaten egoteak, ez? Bai, alabeharrez eta antzekoak, alabeharrez antzekoak salatu behar izan dituzte beste askok eta askok, Aiora Renteria zea maiseko abeslariak adibidez, aitortu izan du lodu izateagatik jasan duela bere bizitzako sufrimendurik handiena pentsa. Bizitza osoan pairatu izan duen zerbait delako. Bai, bai, egia da. Bai, euranditan saioan itzain zuen horretaz, ez? Bai, uste dut garaian komentatu genuela zuketa biok. Bai, izan daiteke gogoan dut elkarrezketa. Bueno, entzule, ikusezazu ahal izan ez gero, oso interesgarria ziren Renteriak aipatzen zituenak. Orain dena dela beste batzuei emanen diegu hitza, bueno, gu ez baikara nor, edo behintzat gu bakarrik ez, lodi izateagatik sufritzen diren gauzen adibide gehiago biltzearen, Garazi eta Lauraren gana jo baitugu. Garazi Beramendi Alvarado eta Laura Galar Perez de Onraita Alaberiko Too Much podcasteko aurkezleak dira, eta nola deskribatu? Ba, ala diote beren saioaren deskribapenean. Gorditak, guapak, gilipollasak, gaupaserak, gizenak, guarrak, garabarrak, gordak. Garabarrak. Bai, hori da. Eta bueno, lodi izateari buruz, hau kontatu digute. Aizu Garazi, zuri zerbait pasaz aizu gorda izateagatik? Ke ba, ke dices? Bai, daukat anekdota bat oso kuriosoa, oso graziosoa. Zakit duela zenbat izan zen, baina ja badira urteak. Zaski, diria jo, takit, horrelako zerbait. Bidai baten bueltan, etxean bakarrik nengoela, esnatu nintzen, eta neukan lepoa puztuta bezala. Tipo paperak, horrelako zerbait. Paperak edo papada. Hortik doa, asuntoa. Eta gurasoen etxera joan nintzen, ez dakizet, eta aitarekin medikura joatea erabaki genuen. Eta sartu ginenean nor konsultan, urgentzietan, ba, la señora médico de turno, zan zidan, jo es que no, veo nada raro. Zelako guarra. Kara, eta nire bimegira dizan zen, como, aita, o sea, Arturo en aite leja, aita, por favor, dile a la médico que mi cuello no es así. Pues nada, hori izan zen, oza, oso fuertea izan zen, eta tipak kamarita bat sartu zidan, bastante desagradablea sudurretik, ez dakiz emat. Baina, bueno, hori, supuso que mi papada era loditasuna. Ya está. Zure gorputzaren parte zela, eta ez gaixotasun bat. Hori da. Al loro. Jola papada. Nongo meikoa zen? Gasteizko bat. Osasun zentro batekoa? Efectivamente. Zure bila joango gara. Musu bat, zuretzat. Ba... Eta zuri, Laura, ba niri ere burua atzizai baten bat. Medikoarekin baitugu milaka anekdota kontatzeko. Baina nirea beste bat izango da. Eta nore eta zurekin pasazitzaean. Garaz eta biok egun baten joan ginen denda terrorifiko kapitalaren... Greba orokorretan izten horietako bat. Oie, kapitalaren mesedetan lan egiten duten horietako batera joan ginen praka batzuk erostea. Porque, claro, ez da erresa... Sortzirak pasata ere, porque zabalik dago. Sortzirak pasata. Ez da erresa praka batzuk erostea ordu... taila batetik aurrera, horra joan ginen. Orduan, 40.000 praka probatuta gero gustatzen zitzaizkigunak, ez zitzaizkigun sartzen, eta sartzen zitzaizkigunak, ziren de señora total. Sí. Orduan, prakari gabe irten ginen, baino, bakoitzak alkandora... Poliz bat erosi zuen. Al mal tiempo, buena compra. Buena camisa. Ze humorea duten, bai, baina zela harria bat dituzten biak, eta medikoarekin zenbat horrelako, eh? Bai. Eta, bueno, esan duzuna, barra egiten dutelako, eta humorez kontatzen dutelako, baina gauza batzuk, wow. Bai, salagarriak eta salatzeko eta eskerra salatzen duten, bai. Edo zein tonotan izan, beti delako ungietorri, bai. Bueno, ez dugu esan, baina Garazi eta Laura, Too Much podcasteko aurkezleak ez ezik, ezinkabitu kolektiboko kide ere badira, eta talde hori da inzuzen lodifobia politizatzeko premia argi eta garbi aldarrikatzen duen taldeetako bat Euskal Herrian. Kolektibo horren bueltan ari dira saretzen dozenaka lagun, lodifobiari taldean eta modu antolatuan aurre egiteko, iaz esaterako Euskal Herriko lehenbiziko jatunaldiak antolatu zituzten Gernikan,
sistemak sustatzen dituen jarrera eta prozedura lodifobo ez ohartarazteko eta gaiaz kolektiboan hitz egiten hasteko. Eta gaur gaian sakontzen jarraitzeko gurekin dugu hain zuzen ezin gabituko beste kide bat, Mijo Lizarzaburu, ekintzaile transfeminista eta lodi aktivista. Kaixo, Mijo, ongi etorri. Apa, eskerrik asko, gomitatzearen. Eskerrik asko zuri, Mijo. Esaten ari ginen lodifobia politizatzen eta borroka antolatzen ari zaretela, nondik sortu zen horretarako beharra? Eta, bueno, nola dago momentu honetan Euskal Herriko aktivismo lodia? Bai, ba, a ber, beharra ez, kon balde batetik, izan zen pixka, ba, egunero paiatzen dugun zapalkuntzatik, ez? Ikusten genuen adibidez feminismoren baitan, bagenuela leku bat, ez, como karon estetikoaren kritikan, eta como leku hoietan, baina ikusten genuen baitere, como guri gertatzen diguna sakonagoa zela, nola bait. Ba, dibidez, osasungintzarekin ditugun arazoak, gero gure borrokak, ez, antikapazitismoarekin zaintzaken loturak, ez eundela hain landuta gu geuden asamblea feminista normaletan. Eta hortik aparte, como gu hor gauen geundenen nola bait, paraleloki, Euskal Herritik kanpo erreferenteak sorten hasi ziren. Ez, bat, orten zaiten, ba, Estatu Espainolean momentu hortan zeuden emakume latinek, ez, azizutela borroka, tipo Lucrezia Mason, Magda Piñeiro, guzti hauek, eta gero baitera Euskal Herrian aziziren gauzak sorten, ez, inkabitu baino lehen, ba, Ramonak, egon ziren hor, da, orduan, komo ebullizio momentu bat zen, mugimendu guztiarena, eta hortik ikusi genuen beharrezkoa zela, gai hauek nola baita Euskal Herrian lurreratzea. Eta hortikoa nola baita antolatu genituen ez inkabitu jatunaldiak, eta, bueno, hortik eta gero etorri den guzti hori. Uh-huh. Batik, eta bai, segi. Eske ya no quiero mucho ver con Xoña, chapa y chiaz dituz. Esto como os agostarari garelako aditzen, o sea que segi las aimesedez. Bai, eta hori da momentu hontan egia esan nienago hain aktibo pasadean urtean bezala, kontu akademikoengatik eta uste dute podcastean izango dituzuela aktiboago dauden kideak, baina egia da ezin kabitu jatunaldi horietatik ateratzen talde bat martxan dagoela. Borrokak inoiz baino bizibilitate gehiago duela gurean, eta baitere, ba, bueno, ba, irailean antolatu ziren, ez, topaketa itxi, baina potente batzuk, bataldean nola baita indartzeko, da, orduan ikusiko dugun durantzoan, egiteke dago, bidea. Mijo, batik bat, lodi gisa epairatzen duzuen zapalkuntzari aurre egiteko, saretzen ari zarete, baina dagoeneko, bueno, aipatu dituzu beste zapalkuntza batzuk ere, eta hortan galetu nahi nizun, zen neurritan da premiazkoa, ez da, zapalkuntza hau, lodi izategatik jasaten dena beste batzuekin lotzekoa, ez? Beste borroka batzuekin ere lotzekoa azken finean. Guk, beti izan dugu ez como feminismo interseksionalarekin lotura, ez nola baita, eta hortik ulertu dugu borroka guztiak inbrikatuta daudela, eta ez dagoela ez banako ez kolektiborik ez dagoena zeharkatuta ez, ba hori ba zapalkuntza erregimen guztiengatik eta borroka guztiengatik. Eta, osea, lodifobia obviamente lotzen da beste guztiekin, ez? Guk lodifobia definitzen dugu horrean, como definizio pedante bat emanez, ez? Como gorputzen normalizazioa lortu nahi duen arrazionalitate bat, batzen dituena osasun moral da estetika lodifoboa. Baina horiek etengabe inbrikatzen dira, genero, arraza, klase eta horrelako arrazekin. Ez da, bi adibide tonto ematearen, baina ez, como askotan galtu diegu, como adibidez, gizon lodiei titiak ateratzen zaienean barre egitea, lodifoboa da edo heterosexuala da. Osea, maskulintateari, maskulintate frakasatu bat ari zara barrez edo lodi bati, ez? Ba, biak batera ematen dira, ez? Guntzatuta dauden. Edo, ez dakit, baita esaten dugu, ez? Ba, amen kasuan, ez? Ama bat eta ba, hor lodi bat, ez? Da, klaro, nola bait, amen ardura da horren ongizatea gure gizarte patriarkaletan. Eta hor lodia duzunean porrota sentitzen duzu. Klaro, porrot horri zerren errua, ez? Edo zerren ez ezapalkuntza den ondorio da, lodifobia den ondorio edo heterosexualitate den ondorio berriro ere ama izatera derrigortzen zaitu laitak paso egiten duen bitartean. Ba, oso gai konplexua da, eta orduan ba, ez zindugu definizio itxi bat egin lodifobiaren ade, ez, onarte lodifobia da, da hemendik aurrera genero azten da, hemendik aurrera arrazatzen da, denak batera ematen dira. Hausnartzeko moduko kontua da, zalantzarik gabe. Bestalde, Mijo, lodifobiak pertsona gizenei eragiten dizue bereziki, noski, baina okerez banaiz, zuk zeuk esan izan duzu denoi eragiten digula, denak disiplinatzeko modu bat dela, eta bereziki emakumeak, ez da? Bai, ezken, osea, guretzako ulertze garrantzitsua izan zen, ez, ulertzeko nola bai, gizarte zabalago bati hitz egiten diogunean, zertaz hitz egiten ari garen. Ez da, orduan hartzen genduen hor, como Fukoren kartelaren ebertsio oso deskafeinatu da oso kutre bat, baina nonez, ba, ideia hau den kartela ez da bakarrik barruan daudenak zigorteko, baizik eta kanpoan daudenak beldurtu, disiplinatu, normalizatu da kontrolatzeko ere badela, ez nola bait.
orduan guk metafora hortan guk ulertzen dugu nolabait guk kartzela barruan gauden horiek izango ginela, baina gurekiko egiten den violentziarekin, osea lodiekiko egiten den violentziarekin, kanpoko denak disiplinatzen direla nolabait. Hau, ba hori ez, baita egiten dugu, ez? Lodia nolabait disiplinaren du figura bat dela jende argalarentzako. Osea gurekiko isurtzen duten gorrotoa, pena eta guzti hori da jendeari, ez, ba gimnasiora joatera, fit alimentoa kontsumitzera eta alako txorradak egitera motibatzen diona. Eta bereziki emakumei nolabait, ba berei direlako, ez, estetikaren pisua gehiago bizi dutena edo haien gorputzen gaio kontrola senduago dutena. De hecho, prestatka karri dut bizkafrikia da, baina Birgito Barren zita bat ezke derra da. Birgito Barrek esaten du, tienes derecho a permanecer gorda liburuan, no es la delgadez lo que está erotizado. Lo que está erotizado es la sumisión que la delgadez supone dentro de nuestra cultura. La delgadez es una característica secundaria. La auténtica mercancía es la voluntad de las mujeres de someterse al control cultural. Como niretzat oso sakona da zita hori eta bizkat azpimarratzen du, es como guk esaten dugun hori, es nolabait lodifobiak lodioi eragiten digu, baina lodioi eragite horretan gizarte osoa disiplinatzeko herramienta bat da. Eta hori ba argi ikusten dugu adibidez hori ba iPhonea gomendatzen dizkizune 10.000 pausoak egite horretan. Non jende argala ikusten dugun obsesionatuta horrekin hori lodifobiak sortzen du. Hain zuzen, kultura oso bat sortua dago argaltzearen eta gorputz perfektu bat izatearen inguruan, ez da, hortaz ere ari gara. Eta denbora eta esfortzua handia eskaintzen zaio horri, ez da, helburu horri. Zentzu horretan, esan genezake, mijo, beste ondorio bat dela, lodifobiaren beste ondorio bat dela gizartean desmobilizazioa edo desaktibazioa eragitea? Bai, eta batzutan zuzenean, da beste batzutan kolateralki nola bai. Niri oso interesgarri egite zaita dibidez osasun gintzarekin da osasunarekin gertatzen ari dena. Zentzu horretan, ez? Jendea obsesionatuta dago argaltzearekin, baina ez adibidez lo egitearekin, ez? Edo beste kontu batzuekin. Ikusten dugun nolabait, ba, momentu hontan, ba, bueno, gorputze argal, disiplinatuta lakoak izatea, erabilgarria dela, ba, sistema kapitalista nentzat, algomo guzti nentzat, baina lo egiten duten gorputzak ez? Eta osasuna baliz benetako obsesioa, lo egitea, ba, adibidez, osa hori, komo elikadura hon bat izatea bezain garrantzitsua izango zen. Orduan, guzti hau gertatzen ari den bitartean zer ikusten dugu, osasunkintza publikoa baliabide susten ari direla, pribatua indartu eta zaindu zure burua estiloko esloganak errepikatzen ari direla. Orduan, desmobilizatzailea da barraltasunaren erregimena edo guzti hau, nik uste dut baiet. Ze, jendea bere osasunarekin arduratzean, ba hori ba, aurrera goipatu ditugune 10.000 pauso horiek egitean daude obsesionatuta, edo ba hori ba, topua jatean edo pau, jamon de pavo, berdin dit. Vale, baina ez dute osasun ginta publikoaren aldeko borrokarik indartzen hortik. Azken urteetan ikusten ari gara sistemak lodi jakin batzuk onartu egin dituela nonbait, kurbiak deitzen zaienak. Publizitatean, edabide mainstreametan eta bar emakume potoloak agertzen hasi dira, baina kasualitatez edo emakume horiek oroar zorrotz betetzen dituzte feminitatearen mandatuak. Hau da, ederrak dira, dotore jantzita eta makillatuta doaz, eta abar, zure ustez, zeri erantzuten dio horrek? Bai, ba, ezkor kontuz berdinak daude, segia da, mainstreamean, ni baino adituago diren kolegak esan didatela argaltasuna itzultzen dagoela. Tipo, Kim Kardashian argaldu dela, no seke, como lako gautak ari dira. Bai, itzultzen da bilela, nik ez dakit asko, horren inguruan zehazki. Baina egia da, azken urteetan bai ikusi dugula, merkatua adaptatzen da bilela nolabait erosle espezifiko baten beharrak asetzeko, emakume zuri lodia dituko geniona. Zein da kontua, merkatu horretan sartzen direnak gutxiengo bat direla, gehi aparte gure helburu ez dela merkatu gure beharrak asetzea bakarrik. Baina hori horrela izan da ere, merkatuak zure beharrak asetze hori da zure da zuretako publizitate kanpaina espezifikoak sortzea da zure irudia nolabait garbitzea ariketa horrek, bai sortzen du, bai patzen zendutena, ez? Bi lodi daudelaren ideia, lodi onak eta lodi txarrak. Eta lodi on horiek izango ziren, ba hori, ba, kontsumitzen dituztenak erropa oversize, komorlako estilokoak, depilatuta daudenak, makillatuta daudenak, kriston, melena polita dituztenak, ez? Eta horren intrentzua nola baita ongo ginen, ba hori, ba, mas amorfoak, ba hori, butxetak, ez garenak dutxatzen egunean lau alditan, Orduan, claro, zer da kezkagarria hor, ez? Ba, nolabait, egia dela, normalizazio horrek gauzak erretzen dituela puntu batetaraino, hau da,
ondo egongo zen adibidez, ba, jo que sé, hegazkin autobus edo horrelakoetan ipurdia zartzezkigun asientoak egotea. edo denda batera joan alizanda, ba, ropa erosia alizatea, ez? Ba, bueno, gauza guztiak. Okay. Bai, bai, komoda da, egia esan. Como, sistema kapitalista jarraitu behar badua, bueno, ba, horren baita, ba, behintzat, como merkatu txiki bat izatea. Baina guk ezin dugu borrokatu horrengatik. Gure borroka ez da H&M guretako taiak egitea, gure borroka H&M-ekin apurtzea da. Uh-huh. Gehi, aparte, banakoan sortzen dutela, como imaginario bat, dezu salbatu zaitezke lo diegon arren. Ze, ba hori, ba, depilatzen bazara, como arau batzuk onartzen badituzu, ba, azkenean, bueno, hau nola bai pasa dezakegu. Eta hori da, guretzat helburua gehiago izango zen, hori ez lodio etxaren arteko dikotomia sortzea zertarako ere, ez da ere merkatuak asimilatzea nola bai. Baizik eta ba hori, gerra egitea guztionen kontra. Gero, eskemen txorrada bat daukat baita, baina egia da, raiatzen didala batzutan, como gordiguen akurri mugimendu kritikatzea, zen, gure gerra ez da peña honen kontra bereziki. Claro. Uh-huh. O sea, ez dakit nola esan, egin tontoa jartzearen, baina YouTube errau dulzeide, ez da ez dut oso argi, baina, o sea, como, tipa hori petarda bat da, egia da. Eta ez du zer ikusiri borroka boieroekin ezertarako ere ez. Baina bere egotea gehiago kritikatzen bere kolega heteroak baino nola baita arriskutsua iruditzen zait. Bai, bai. Osea, darruan zentzu horta, como duak izaten ditut, ze puntura nio sartu mugimendu kurdiarekin da guztionekin, baina obviamente borroka lori aktivista eta Euskal Herrian gainera nola artikulatzen da bilen hori oso urrun dago body positive mugimendutik, adibidez. Ederki, Mikko. Eta bitu, bueno, luze izan gintezke, baina bukatzeko beste kontu bat aipatu nahi nizuke, beste alde bati ere erreparatu nahi genioke, izan ere gogora etorri zaizkigu martxoaren lauaren arira, hori baita lodifobiaren aurkako eguna, ezin kabitu kantolatu zuen protestan aldarrikatu zituzenetako zirenetako batzuk, eta hor, hain zuzen ere, lodifobiarekin bukatu beharra ez ezik, hainbatek aldarrikatu zenuten, loditasuna arro erakutsi daiteken zerbait ere badela, ez da? Arro erakus daitezkela gorputzak, alozak esaten zenuten, ez da? Jakina, zergatik da alduntzea edo arrotasun hori erakustea hain importantea borroka hontan? Bai, ni etortze zait tipo Victoria Santa Cruzen me llamaron negra en momentua. O sea, nola bait arrotasunak, ez, como gure diferentziaren izendapenak, ba hori, balortzenak, aurkietan eskabitzearenak, itxusi konsideratu izatearenak, heteroaren begitik. Guzti horren arrotasunak, nola bait apropiazio ariketa bat da guretzako. Guretzako violentzia izan den guzti hori gure egin eta buelta emateko leku bat. Eta zentzu hortan, ez, ulertzen dugu garrantzitsua dela alduntzea, eta ba hori, ba, irainari buelta eman eta hortik aktibazio politikoa sortu aldugulako. Kontua da, ukatze batik honekin, baina guretzako garrantzitsua dela alduntzea, baina garrantzitsua den alduntzea ez da individuala baizik eta kolektiboa. Azkenean, alduntzea zure buruarekin guztura egotea da, bai, baina ez bakarrik. Osa, nik uste dut aldundutako sujetu kolektiboak direla garrantzitsuak direnak eta horiek dira eragin politikoa izan dezaketenak. Hau da, alduntzea gure kasuan sujetu politiko bezala artikulatzea da eta gizartean eragitea. Eta horrekin zer egin dezakegu, ba ez dakit, ba gauzak tipo, ba estetika gordofoaren sexualitatea erreproduzen ez duten jaiak antolatzea, edo ba Osakidetza privatizatuaren aurka borrokatzea, eta diskriminatuko gaituen zerbitzu batzuk lortzea. Osa, zentzu hortan, como alduntzea oso garrantzitsua da, baina beti ere aldunte kolektiboa zitze egiten magabil. Ba, Mikko, alduntzarekin loturik, eta esanen nuke, honek ere, aipatuko dugunak baduela, alduntze kolektiboarekin ere zerikusirik, adituko ditugu, dagoeneko hemen aditu ditugun Tumatxeko Laurak eta Garazek bidalitako mezu batzuk, izan ere, argi diote eta umoretsu, loditasunak ere, badituela, ba, abantailak. Ezekitima dira. Bueno, ba, ala ere, badaude lodia izatearen... Abantailak. Adibidez? Adibidez. Bombaz botatzeko txapelketetan beti izango zara irabazle. Gaixorik zaudela? Lasai, diagnostikoa eginda. Obesitatea daukazu, argaldu eta pasako zaizu. Garraio publikoan? Lasai, ez zaizu inor ondoan eseriko. Ez da sartzen. Ipurdiarekin erortzen zarela? Lasai, ez duzu inoiz ipurdiko zurrapurtuko. Ez iztatzailea, ez da, haien umorea, baina badira ziztadak ere aldi berean, ez da, Mijo, aditu ditugu, abantailak aipatu dituzte, nolakoak, baina. Jekizimak dira, benetan, karin handia diaz, bai, dira, bai, mugenduko guztiei, zorena dira. Aipatu ditugu, eta, bueno, honekin aski ez, eta bigarren batera dituko dugu, eta honekin, ba, bueno, agur esaten hasi.
Guseatzen, tiburoiak ezaituzte jaten, bale bat izango zarelakoan. Eta bueno, ez dituzu inoiz imurrak izango. Lasai, tia! Siempre seras guapa de cara. Zeon, okay? Aritzen dugu, zure, ez da, irribarra, ez da, telefonaren bestaldetik, mijo. Bueno, ba, horrelakoak ere eskertzen dira, ez da, pentsatzen dut. Total, humorea herramienta politiko desinbestekoa. Ba, bai, eskerrak humoreari. Eta, bueno, ezakizu egi, baina niri audio hauek oso modu ona iruditzen zaizkit, saioari amaiera ematen hasteko. Mijo, eskerrik asko tarte honengatik, benetan, zure azalpen argigarriengatik eta segi gogor bidean. Mila esker zuei, eta animo podcastarekin beharrezkoa direla alako proiektu komunikatiboak. Mila esker, mijo, oso ongizan, gero arte, aio! Kabitzen ez garen tokietan lekua egiteko bainoago, gure espazio feministak sortzen jarraitzeko, egin berria laguna. Ba, orain bai esan dezakegula guztiz, bueltatu da Berria FM. Bai. Ez dakit, alere, denek ongi hartuko duten itzulera, baina hortxe utziko dut. Nola ez ez? Aber, usu ez ergatik dio zuri. Bueno, ba, Twitterren irakurri nion bat. Gelitu gara ja ez dela Twitter, baizik eta Isa. Bale, egia, ba, Isan irakurri niolako bati beste kexa bat. Ez dute ginen podcast gehiagi oroar, jo, txiko. Bueno, baina horrakok askotan aditu ditugu. Zer esaten zuen zehazki? Euskaraz? Ba, bai, euskaraz, hau esan zuen. Zenbat podcast ditu gaur egun Euskal Herriak, ez lirateke gutxi balitu erdiak. Bueno, ez egin kasu alako, aski dute zentzuta. Ja, baina, bueno. Bueno, gun gaurko zemen utziko dugu, joan aurretik hori bai, gogoratuko dugu, bi astean behin, asteazkenetan Berria FM saio berri bat entzungai egonen da, berria.esgoibunean eta gainerako plataformetan. Eta ze poza. Bai. Entzule, eskerrik asko eta horrengor arte. Bai, musu bana eta zederra izanen den itzulera, aizu. Aio, aio, aio. Berria FM. Berria podcast feminista. Opalea! Yeah.